Kaixo lagunak, hementzago de berriro ere, zuekin tarte gozo hauek disfrutatzen saiatzen. Eskualdean, sortzaile pilo bat ditugu, eta gaurkoan, lagun bat ekarri dugu, bere ipuin batzuk kontatzera. Jose da, beraz, berarekin pasatzen dizuet. Agur eta gozatu Joseren ipuinekin! Onjarbiko familia ausarta. Gipuzkoako kostaldean, Hondarribi izeneko herrian, familia bat bizi zen. Santik, aita, itsasgizona bera, munduko itsaso guztiak zeharkatu zituen. Horixe zuen ogibidea eta. Egun batean, bere familiari honako proposamena egin zion. Berauk eginiko belauntzi batean, familia osoa sartu eta munduari buelta emango zioten. Eta lasai egin zuten. Gogor lan egin eta gero, belauntzi ederra eraiki eta dena prez izan zutenean, hara abiatu ziren Urko eta Zigor semi txikiak eta Maili amatxoak. Santi kapitaina, belauntzi buru zutelarik. Bela marradun haunti batez hornituri zegoen belauntziari Jotake izena ipini zioten, eta goiko puntan ikurrina zeraman, mundu guztiari euskaldunak zirela adierazteko. Belauntzia euren etxea bihurtu zen, eta baleak, izurdeak eta marrazoak bideideak izan zituzten harrezkero. Egunero, tomate, saltxitxa edota letxuga beharrean, olagarro, otarrain eta era guztietako arrainak izango ziren euren janaria. Urko eta Zigor ikastolara joaterik ez zutenez, Mailik, ama, andereñoarena egiten zuen, eta goizero, fitxak, marraskiak eta abarrako eskolako beharrak egiten zituzten. Arratsaldez eta gauez, gurasoei barkoa gobernatzen lagundu egiten zieten. Bidaiak iraun zuen urte luze guzti haietan, bentura asko bizi izan zuten. Leku eta herrialde ugarietan egon ziren, non eta lagun asko egin zuten. Ozeano bareko irla batean, palmondo baten enborrarekin danborra jotzen zuten mutiko eta neskato batzuekin elkartu eta egundoko jaia ospatu zuten. Egun sentir arte dantzan eta kantan arituz. Beste batean, Urko eta Santik krokodilo izugarri haundi bat eizatu zuten bere okela jateko. Larruazalarekin poltsa eta oinetako politaskoak egin eta hortzaginekin lepoko ikusgarriak egin zituzten. Behin, enbata agertu eta ikaragarrizko ekaitza ekarri zuen. Jotake ondoratzeko zorian egon zen, baina gure lagunen zuhurtasuna eta balentreriari esker, gauzak bere onera bueltatu ziren. Irla bateko herriska batean, iguana kume gaixo bat topatu zuten. Belauntzira eraman, bertan osatu eta jaten eman ostean, gustura geratu omen zen iguana gizara joa eta familiako partaidea izan zen geroztik. Truk izena ipini zioten. Munduari buelta osoa eman ondoren, 11 mentura, 11 herrialde, 11 lagun ezagutu ondoren, etxera, Euskal Herrira itzultzea erabaki zuen gure familiak. Urteak eta urteak itsasoan pasa eta gero, Hondarribiko kaiara
iristean, lagun ugari zaizuten ongitorri emateko. Orduan bapatean, kaiako itsasontzi guztien txistuak jotzen hasi ziren algara batean. Segidan, bakoitzari txapela bana ipini zioten, lore sortak eman eta ehundoko festa opatu zieten. Hori alabazan, sardadia kalabazan, eta atera dadia Laudioko plazan.